Datorren azaroaren 23an arratsaldeko 8:00 Bilbao Arenan Fair Saturday 2018ren irekitze ekitaldia ospatuko da. Fair Saturday inpaktu soziala duen kultura mugimendu globala da. Bilbon 2014garren urtean jaio zen eta ordutik munduan zehar zabaldu da. Gainera Petronorren babesa dauka. Para nosotros Fair Saturday es una iniciativa que encaja especialmente bien con nuestro proyecto de responsabilidad social corporativa porque aúna un poco los dos pilares, aúna por un lado lo que sería el apoyo al arte y la cultura, que para nosotros cada vez más es un elemento clave porque entendemos que una sociedad es mejor si es una sociedad que cuida su arte y su cultura, pero por otra parte también tiene detrás un proyecto social, ¿no? Entonces aunar esa apuesta por la cultura con un proyecto social es un elemento clave y por lo tanto estamos muy orgullosos de apoyar este proyecto, ¿no? Que además es un proyecto que nace de la sociedad civil, que es un proyecto movilizador y que de alguna manera es un proyecto innovador, ¿no? Con lo cual encaja muy bien en un poquito cuál es nuestra idea de esa responsabilidad social corporativa, de esa parte que tenemos que devolver a la sociedad por todo lo que la sociedad nos ayuda. Londresen ospatutako BBC-ren promsen azken gaua eredutzat harturik, ikuskizunak adin desberdinetako pertsonei zuzendutako ospakizun kultural herrikoia izatea du helburu. Gainera, parte hartuko dute Bilboko Koral Elkarteak, Rossini Abesbatzak eta EHU Abesbatzak, Bilboko Udal Musika Bandarekin batera, Jose Pascual Viaplanaren agindupean. Hauekin batera Bizkaiko hainbat abesbatza ere izango dira. Esan beharra dago Bizkaiko ehundaka neska mutilek irekitze ekitaldi honetan ere parte hartuko dutela. Bilboko Koral Elkartea, Bilbao Musikako Gazte Abesbatza, Gazte Eskola Barakaldo eta beste hainbat ikastetxetako abesbatzei esker. Guztira 1000 pertsonek ikuskizun paregabea sortuko dute abesti herrikoiak kantatuz. Ekitaldian Benito Lertxundik gonbidatu berezi bezala parte hartuko du. Marta Ubieta soprano bilbotarrak eta Elei Pop taldeak ere parte hartuko dute. Guzti hau ikus-entzunezko ikuskizun batekin gertatuko da, Nexum enpresari esker. Ikuskizunaren bidez lortutako etekin guztiak izatekotan, Fair Saturdayk bultzatutako barrera ikusezinak mikromezenazgo kultural programa finantzatzeko erabiliko dira. Barrera ikusezinak baztertutako umeen integrazioa kulturaren bitartez lortzea du helburu.